La Zientzia Astea es un espacio de divulgación, un espacio para que los ciudadanos y las ciudadanas de Etxebarri conozcan, pues en este caso, ¿no?, que va sobre la inteligencia artificial, pues qué es esto de la inteligencia artificial, dónde está en nuestro día a día esta inteligencia artificial, porque es una tecnología que en los últimos años está en crecimiento, está en una expansión muy grande, y creemos que es importante que se socialice esta herramienta, que todos la conozcamos. Etxebarri aspaldi azkeneko 12 urteotan parte izan da estatu mailan dagoen zientzien hirien elkarte batekoa, ez da, Red Impulso izenekoa, eta orduan azkeneko 8 urteotan saiatu izan gara Europa zientziaren astean barruan, etxebarritar guzti hori zientzia gerturatzen saiatzen. Orduan urtez urte gai ezberdinak jorratzen joan gara, eta esandakoa, ez, pues aurten batez ere da adimen artifiziala eta hau gertatu dugun gaia. La Zientzia Astea empieza el lunes 13 de noviembre y termina el sábado 18 de noviembre, con una programación muy diversa y variada en la que terminaremos con una actividad muy potente en la que habrá una exhibición de Cars F24 donde participarán alumnos y alumnas del Instituto de Etxebarri, y por la tarde habrá un show cooking que organiza la Asociación de Comerciantes de Etxebarri. Zortzigarrena zientzia aste honetan, bai jarri ditugu herritar guztien eskura hainbat tailer parte hartzeko, ez da, esparru ezberdinetako ba, gainera baditugu gure artean, izango ditugu oso gonbidatun, izen handikoak, enpresa handiak, etorriko zaigu Tecnalia, izango dugu Bridgestone, izango dugu ArcelorMittal ere gurekin, eta orduan bakoitza bere ikuspegitik, bai esparrutik, hiritar guztioi, juten diran guztiei gutxienez bai, eskaini izango die zeintzu diran euren eguneroko lanetan, euren fabrika handi horietan, euren berrikuntza lan horietan, zelan jartzen dute, zelan sartu duten adimen artifizialaren, esparru bat eta hitz berri hau euren eguneroko lanetan, ez da? La programación está abierta a todos los ciudadanos y ciudadanas de Etxebarri, todos los etxebarritarras pueden participar de manera gratuita, pero es verdad que en algunas actividades hace falta inscripción. Entonces, entrando en la página web se puede ver toda la programación que hay y en qué actividades haría falta inscripción. Etxebarritar oro eta adimen artifizialaren inguruan, berria jaso nahi duten guztioi, Etxebarrira gerturatzea, esan bezala izango da aste guzti bat, tailer pirokin, larunbata barne, goiz eta arratsaldez, eta espero dugu bakoitzak topa dezala behar duen eta bilatzen ari dan, adimen artifizialarekin zerikusia duen gustatzen zaion zeo zer. Eta ongi etorria eta gozatu astea zientzia asteaz.